Koronavirus kasuak astean 1.500 baino zertxo bat gehiago egonkortu dira 9 asteko beherakadaren ondoren. Garraiolarien lanuztearen eragina nabarmentzen ari da hainbat sektoretan. Herri lanek berriro lizitatu dute 121 errepide nazionalako burutaingo saihesbidearen proiektuaren idazketa. Nafarroko gobernuak 4 milioi euro aktibatu ditu abenduko uholdek azpiegituretan eta zuzkiduretan eragindako kalteak konpontzeko. Gobernua ados azaldu da PSN eta Geroa bai alderdiek aurkeztutako jokoaren foru legea aldatzeko proposamena kontuan hartzeari dagokionez. Autonomia handiagoa, enplegua eta aukera berdintasuna, desgaitasuna duten pertsonei arreta emateko eta hoien eskubidea bermatzeko foru lege berriaren oinarriak. Kiroleko ikerketa eta medikuntza zentroak kirolarien bat-bateko heriotza prebenitzeko programa hasi du. Astelehenean irekiko da epea, Coworkids udal programak aste santuan eskainiko dituen kanpaldietan izen emateko. Zabalik da ematik zentroko 3 hileko ikastaroetan eta debaldezko tutoretza tematikoetan izen emateko epea edozein adinetako emakumei zuzenduta. Sabikaz gitarra jotzaile ijitoa omenduko dute Agustin Castellón Camposek 110 urte beteko zituen egunean eskultura talde baten inaugurazioarekin. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak egindako txostenaren datuen arabera martxoaren 13an PCR edo antigeno bidez baieztatutako koronavirus kasuen kopuruak 8% igoera txiki bat izan du. 1.528tik 1.654 aurreko astearen aldean. Bestalde ospitaleratzen kopuruak beheranzko joerari eutsi dio izan ere pasaden astean 19tik 12 igaro dira ospitaleratzea behar izan zuten pazienteak eta ez da ospitaleratzerik izan zainketa intensiboko unitatean. Ospitalaren txostenaren arabera, heriotzak 6 izan ziren aurreko asteko berberak. Gaur egun 54 paziente daude Nafarroako ospitaletan eta horietatik 10 intensiboen unitateetan daude. Pasaden asteko gripeak 21 ospitaleratze eragin zituen koronavirusak eragindakoak baino gehiago, baina txostenaren balorazioaren arabera biak balio apaletan daude. Omikron isila azpialderaren kasuen proportzioa pixkanak handitzen ari da eta guztizkoaren 2 herendiraia da. Nafarroko kausistikaren azpialdaera hori jatorrizko omikrona baino ospitaleratze eta hilkortasun arrisku txikiagorekin lotzen ari da. Pandemia hasi zenetik Nafarroko herritarren 135ak baieztatu du koronavirusarekin. 122 da 75 urtetik gorakoen artean eta 126 15-34 urtekoen artean. Garraiolariak geldialdia edo grebaren logarren egunean sartu dira, erregaiaren garestitzeak bultzatu ditu batez ere protesta hontara. Espainiako Esne Industriaren Federazioak iragarri du gaurtik aurrera bere jarduera etengo duela garraio sektorean egiten ari diren greba mugagabearen ondorioz. Hori dela eta esnekiak ekoizteko beharrezkoa diren produktuak banatzeari, ontziratzeari eta gordetzeari utziko diote. Garraioaren geldialdia nabari da jada Merkairuñan, Nafarroko elikagaien banaketarako zentro nagusian, kamioi gutxiago iristen dira hegoaldetik eta beraz barazki batzuk urritzen hasten dira, baina baita iparraldekoa ere. Non baxurako flotak bai erregaiaren gorakadagatik, bai zenbait porturen blokeogatik, arrantzara ez irteteko hartutako erabakiak antxoarik eta berdeli gabe uzten bai ditu arraindegiak. Lurralde koheksiorako departamentoak herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez berriz ere lizitaziora atera du burutaingo saihesbidearen proiektuaren idazketa, 121 errepidean. Lizitazioaren oinarrizko aurrekontua 100.000 eurokoa da. Gogoratu behar da, adar horren proiektuaren idazketa hutsik geratu zela 2021ko uztailan argitaratutako lehen lizitazioan, Olabe eta Arraiz bentetako saihesbideen proiektuekin batera. Etorkizuneko saihesbideak noranzko bakoitzerako 2 errei izango ditu eta kilometro terdi inguruko luzera, hala trafiko herriko hirigunetik aldentzia ahalbidetuko du. Proiektuak zehaztuko ditu saihesbideak egiteko eta ondoren trenbidearen ondoko zatiekin lotzeko behar diren obrak.
Nafarroko gobernuak 4 milioiko laguntza eta inbertsio sorta zabaldu du dagoeneko, abenduko uholdek azpiegituretan eta hiri-zuzkiduretan eragindako kaltea konpontzeko. Hoiei datorren astean zuzkidura berriak gehituko zaizkie, landa-garapeneko eta ingurumeneko eremuan. Horixe izan da Nafarroko lehendakariak iragarri duena foru erregimenaren batzordean zeinetan agerraldia egin duen Navarra Bairen galdera bati erantzute aldera ibaietako ibilguen garbiketaren eta mantenuaren gainean eta dragatzeak egitearen gainean aipatu uholden ondoren. Jakinaren gainean uholdeak gertatzen jarraituko direla eta hoiekin bizi izen beharko garela azpimarratu du lehendakariak. Hedatu behar dugunak dira prebentzioa, larrialdiko jarduera neurriak eta jarraian jasandako kaltei aurre egiteko eta irtenbideak emateko neurriak. Horren harira, aipatu ditu prebentzioa, ibilguen konserbazio eta lurraldearen eta hirigintzaren antolamentua. Hirigunea babesteko, hau da, defensa sistemak, bideratze ibilguak, drenatzeak. Prestaketa, hau da informazioaren, komunikazioaren autobabesaren hobekuntza, eraikinen eta ustiapenen egokitzapena. Hala nola berreskurapena, bermearen sustapena, zerbitzuen berrezerpena jarduerak. Neurri hoiekin batera aipatu ditu halaber ur masen ekosistemak, luzeraren jarraipena eta uraren kalitatea, eta habitatak ibaien berrezarpena eta espezie interes duenen babesa hobetzeko lanak. Lehendakariak iragarri du Nafarroko gobernuak aktibatu dituela dagoeneko hiri azpiegiturak konpontzeko eta dohaintzak egiteko 4 milioi euro. Hoien hein batean jadanik exekutatzeko bidean. Toki inbertsioen planaren larrialdi jarduketen bitartez bideratzen dira. Hoien artean daude zolaketen birjarpena, alta dauden hornidura sareetako bideak, hala nola saneamendu eta uren sareetakoak. Nafarroko gobernuak atzoko bere bilkuran hitzarmen bat adostu du zeinetan ados azalduten PSN eta Geroa Bai talde parlamentariek aurkeztutako jokoaren abenduaren 14ko foru legea aldatzeko foru legearen proposamena kontuan hartzearekin. Gobernuaren ustean foru exekutiboak mantendutako jarduera ildori eusten dio, izan ere 2019ko urrian, jokoaren foru legea aldatzeko atariko jarduera batzuk abiarazi zituen, zutabetzat zituztenak 3 esparru nagusi. Ludopatiaren prebentzioa, adingabeak eta kolektibo zaurgarriak babestea eta joko arduratsua bultzatzea. Nafarroko gobernuaren konpromisoa da eta foru legearen aldaketak gauzatzea du helburu, adikzio arriskoa murrizteko neurrien ezarpena, bereziki sektore zaurgarri eta babesgabeeneetan. Irisgarritasunaren murrizketa, eraginpean jartzearen murrizketa, hala nola babes faktoretan esku hartzea hezkuntzatik. Eta gizarte sensibilizaziotik eta azken finean interakzio mekanismoak ezartzea hezkuntza, familia, gizarte eta osasun esparruetan ere. Bertzeren artean, proposamenak adierazten du debekatu egingo dela joko establezimentu berezien instalazio ikastetxetik, persona jokalari patologikoak errehabilitatzeko zentro ofizialetatik, desgaitasun intelektuala edo gaixotasun mentala duten personen egoitza zentroetatik, osasun, kirol, kultura eta olgeta zentroetatik eta gaztetxeetatik, 300 metro baino gutxiagora. Gainera, joko eta apustu establezimenduen arteko distantzia minima gutxienez 300 metroko izango da. Gainera, foru lege proposamenaren arabera, urruneko kontrol bat ezarriko da tabernetako edo ostalaritza establezimendutako joko makinetarako. Bertzalde debekatuta dago foru komunitatearen esparruko kirol apustu mota ororen publizitatea txertatzea hornituretan, instalazioetan babeslentzat, edo antzekoetan kirol txapelketa jarduera edo ospakizun orotan beti ere dagokion erakundearen helbidea Nafarroan dagoenean eta kirol txapelketa jarduera edo ospakizuna toki edo autonomi esparrukoa denean. Nafarroko gobernuko eskubide sozialetako departamentoak eta Ferminek Nafarroan desgaitasuna duten personei arreta emateko eta hoien eskubideak bermatzeko foru legearen aurre proiektuaren lehen zirriborroa aurkeztu dute. Nafarroko parlamentuak Ferminek eta Nafarroko Unibertsitate Publikoak foru komunitatean desgaitasuna duten personei eragiten dieten xedapenak arau bakar batean bateratzeko egindako proposamenari erantzuten dio dokumentu honek.
Asistentzia eredu mediko errehabilitatzailetik eredu sozialera evoluzionatzea ahalbidetuko du. Pertsona horiek bizitza sozialean, ekonomikoan, kulturalean eta oro har eremu guztietan duten parte hartzean dauden oztopoak ezabatzera bideratuta. Lege berriak kolektibo horrentzat funtsezkoak diren alderdi orokorrak bilduko ditu, hala nola diskriminazioaren aurreko bermeak, autonomia eta bizitza independentea sustatzea edo gizartea sensibilizatzea, bere errealitateaz eta aniztasun aberasgarri gisa egiten duen ekarpenaz jabetzeko. Foru berrian zenbait alderdi aldatuko dira, hala nola tutoretzari, konkista ondasunen administrazioari, borondatea adierazpenen deuseztasunari, edo luzatutako guraso ahalari eta guraso ahalaren birgaitzari buruzkoak. Kiroleko ikerketa eta medikuntza zentroak kirolariaren bat-bateko heriotza prebenitzeko programa berria aurkeztu du, ura pairatzeko arriskua areagotzen duten patologiak detektatu nahi dituzten azterketa medikoak eginez. Programa hau duela gutxi hasi da eta lehen egunetan 15 urteko bi kirolariren alterazio elektrokardiografiko bat eta sortzeriko kardiopatia bat detektatzea lortu du. Hori positibo izan da bi gazteentzat. Diagnostikatu ez diren alterazio ezezagunak direlako eta bizi arriskua ekar dezaketelako. Programa honen aurkezpena Miguel Pozueta Nafarroko Kirol Institutuko zuzendari gerenteak eta Diego Reyero Zeimneko zuzendariak egin dute. Froga medikoen bidez prebentzio programak espezialistarengana bideratzea etaren jarraipen egitea dakarten alterazioak bilatzen ditu eta kasu larriagotan goi mailako kirolarik ez egiteko gomendioa zehaztea. Programa honen azken helburua bizitzak salbatzea da. Hori aurrera eramateko Pozueta Kirol Federazioi dei egin die, kirolariak kontzientziatu daitezen beren kirol ibilbidean gutxienez osasun azterketa bat egitearen garrantziaz. Zentroak espero du 14 eta 18 urte bitarteko 400 kirolari inguruk egingo dituztela froga horiek programaren lehen urtean. Coworkies udal programak 2009-2015 haur hartatu zituen iaz eta 2021ko lehen hilabetetan guztira 1855 izen emate erregistratu ditu dagoeneko jardueretan. Datorren astean irekiko da ere apirilaren 19-22 bitarte Arantzadi kirolgunean eginen den aste zaintuko kanpaldian izen emateko epea. 6 eta 17 urte bitarteko haurretan erabendako 130 leku eskainiko dira gaztelaniaz eta euskeraz. 10 euroan parte hartzaile bakoitzeko eta 11etakoa barne hartzen du. Coworkies udal programaren aste zainduko kanpaldiak Iruñeko haurretan eraben jolas eskubidea du ardatz. Udalak 4 egunez gozamena, dibertsio eta kirol anitzak proposatzen dizke haurretan erabei, jolasen, eskulanen eta magiaren inguruko jarduerekin. Halaber, Arantzadiko kirolguneak eskaintzen dituen aukerei esker programak hainbat saio barne hartzen ditu. Hala nola, igeriketa, pilota, padela, xakea, futbola, puzgarriak eta mozorro festa bat. Zerbitzua zuzenean Iruñeko udaleko teknikariek eskainiko dute Coworkiesen eguneroko jardueretan parte hartzen duten kirol federazioekin elkarlanean. Halaber, kanpaldi horren bidez, Coworkies programak haurren eskubideak babesteari dagokionez defendatzen dituen balioak azpimarratuko dira zehazki, haurren eskubideen konbentzioaren 31. artikuluak biltzen duena. Hau da, estatukidek aitortzen dute haurrek badutela atsedenerako eta aisialdirako, jolaserako eta beren adinari dagozkien aiza jardueretako eskubidea baita bizitza kulturalean eta artetan askatasunez parte hartzeko eskubideare. Izen emateak martxoaren 21-etik astelehenetik 25 bitarte ostirala arte egiten ahalko dira 010 herritarrendako laguntza telefonoan edo 948-420-100 mugikorretik edo Iruñaz kanpotik deituz gero. 10 euroko zenbatekori deskontuak aplikatuko zaizkio parte hartzen duten anai-arreba kopuruaren arabera. Ematik zentroak berdintasunerantz aurrera egiteko IKT trebetasunei buruzko 12 ikastaro eta 5 tutoretzat ematiko proposatzen ditu apirilerako, maiatzerako eta ekainerako. Prestakuntza hau adin ezberdinetako emakumei zuzenduta dago eta aurrez aurreko jarduerak eta online jarduerak konbinatzen ditu. Izen ematea martxoren 17-tiko 29 egingo da 010 edo 948-420-100 telefonoren bidez.
Plazak zozketa bidez esleituko dira martxoaren 30an eta lehentasuna izango dute Iruñan erroldatutako emakumeek. 60 urtetik gorako emakumeentzat smartphone bat erabiltzeko edo interneten nabigatzeko tailerrak antolatu dira. Prestakuntzaren zatirik handiena emakumei zuzenduta dago, adina berezi gabe. Mugikorrean eramateko aplikazio erabilgarriei buruzko aurreko ikastaroez gain, online ikastaro eta hitzaldietan parte hartzeko programei Zoom, Jitsi, Skype, argazkiak, Google Photosen kudeatzeari, fitxategi eta programekin lan egiteari, Microsoft Wordekin dokumentuak sortzeari, edo ziurtagiri digitalaren edo sinadura elektronikoaren erabilgarritasuna ikastari buruzko ikastaroak eskaintzen dira. 5 tutoretza tematikoi alderdi praktikoak jorratuko dituzte, hala nola smartphonetik ordenagailura argazkia pasatzea, mendi ibilien Wikiloc aplikazioa edo Spotify erabiltzen ikastea edo irudien edizioaren sekretuak ezagutzea Snapchat aplikazioaren bidez. Prestakuntza hori 3 orduko saio bakarrean egingo da. Gako iraunkorrari buruzko tutoretzak ordu eta erdiko 2 saio izango ditu. Azkenik ematik zentroak ordenagailurik gabeko gela bat du, zalantzak argitzeko eta zailtasunei erantzuteko laguntza etengabearekin. Zentroa astelehenetik ostiralera dago irekita, 10:00 ordu batetara goizez eta 4:00 7:30 arratsaldez. Larunbatetan goizeko ordutegian irekitzen da, 10:00 ordu batetara. Bere 110. urtebetetzea izango zen egunean, Sabikas Ijito etniako gitarra jotzaile iruindarrari eskainitako eskultura monumentala inauguratu da. Iruñeko alkatea udalbatzako beste kide batzuekin batera, eskulturaren egilea Carlos Ziriza eta Ricardo Hernández Nafarroko Ijitoen elkarteen federazioko koordinatzailea bertaratu dira. Ekitaldian gainera Ijitoen hainbat elkartetako ordezkariek eta elkarte hoiekin lan egiten duten kolektiboetako ordezkariek parte hartu dute. Eskultura udalerriko omenaldi bada, gitarraren maisu eta flamenkoaren sustatzaile eta nazioartekotzaile Agustin Castellón Camposena. Sabikasek diskografia zabala egin zuen bere ibilbide artistikoaren eta flamenkoa beste musika korronte batzuekin bat egiteko lanaren garrantzia babesten duena. Baina lan eskultorikoak Ijito herriaren kulturaren eta horrek Iruñako hirian duen loturaren balioa ere gogorazten du. Eta arreta piztu nahi du, historiaren zati handi batean baztertua, urratua eta baztertua izan den kultura baten gainean. Esku hartzea artistikori halaber, kultura aniztasunari balio emateko eta hirian dauden kulturen arteko bizikidetza hobetzeko helburuan kokatzen da. Multzo monumentalak altzairuzko 3 pieza handitan desegindako gitarra irudikatzen du, gehienez 8 metroko altuera eta gehienez 9 metroko zabalera duena. Piezak hormigoizko oinarri batetik ainguratuta daude eta proiektuaren birtualtasunetako bada volumenak modu desberdinan hautematen direla biribilguneak kudeatzen dituen 4 zirkulazio noranzkoetatik. Carlos Ziriza bere egilea mundu osoan zehar espazio publikorako formatu handiko 130 eskultura lan inguru egin dituen artista ospetsua da. Obra hori hiriko ondare kultura eta artistikoaren parte izango da aurrerantzean. Ekitaldian Bruno Jiménezen musika emanaldia izan da 21 urteko zangozar gitarra jotzaile gazte autodidakta baten farruka punta itakon Sabikas interpretatuz. 1912an Mañuetan jaio zen eta 1980an Nueva Yorken hil zen gitarra jotzaileari egindako omenaldi berri hau bere kalearen oroimenezko plakarekin, Txantreako oroimenerako plazarekin Alemanesen atzean eta 2014an La Casa de Sabikas, Carmen kalea 20an flamenko kultura etxearen sorkuntzarekin badator.